Argiaren podcastak. Izar, imaginau zuketanik umia eugiendula, ez? Imaginau zu? Ez. Ez toz imaginau. Zuk imaginau umia bat eugiendula. Zuz ez kondeneuta gongo zan terapia fatea. Bai. Beranduegi. Marxismoa, konstelazio familiarrak, crossfiteroak eta beste flipau batzuk. Bueno, ze iruditu, gonbidapena, ze gonbidapen zuzen izan da, Ja. Saiatu izan da eskutatzen humore pizka bat eman da, baina nik uste horatzean Asmo bat zegoela. asmoa zegoela. Zu eterua za, ez? Bueno, bastante. Ja, ez que nahi eteruak... Pixkat eteroa. Ez que hemen emuten dau zuri guztien bezatu homosexualak, imagino pertsona de guztien zaketxakola homosexualak. Eta deriboroz homosexuala izan bizela, ez? Ez? Alze izan eterua, baina homosexuala guztau. Ah, Ni hori pasentxa, nahi boiera guztentxa, baina, klaro, ze pasen da boierekin. Nahi monko gizon cis hetero bat entzat. Ba, Ez da alde bikoa. Ez da norabidetakoa. baina oso txarra. Karpen hori. bai. Eta, saiatu alzara. Ez, nahi saiaketan... Horroko herrian. Nahi biezi ez da saiatzea. Bueno, abilezia izaten da lorpena. Saiatu... Ja. Ni saiaketan ez majo izaten. Ja. Baina gisa esan beti ez tolortzen. Antzesten, Performaien. performiten. Zure kortejoa majo izatea da. Majo izatea. Ez que aukera hori beti hor, Judi Padlerrek esun esaten, dana performatiboa dela eta beste dautzakoa. Misalek, Pani saiaketan ez performaien. Ja. Osa, txiste. Txiste, edo... Ez. Pasabarik. Ez. Bai. Baina, bueno, batzuton bai. Orduan topa bizu igual boiera kuriosa bat. Osa, en plan, hetero kuriosa bat. Ah, ja. Hori alderantziz. Hetero kuriosak dira, berez emakume heteruak, heteruan ez, baina probauko neben zeuze... Termin hori ez duzu asmatu. Ez, probauko neben zeuze emakume batekin. Zutu pa bizu orduan, Ja, emakume bat homo kuriosa. ja. Ja, homoa naiz, baina, igual, Bai, eraikian hau... igual. Ja. Bai, zatik adibidez gizon heteruak etxe guztaien, orduan kabasteko da aukera asko ez. Ja. A ver, Bai, adinez pentsatzen, a ver, ze... Petau gizatzu burua. gizon homosexualak bai. Horregatik hori. Ja, hor utzune hori gatu da, ez? Bai. Ez, egitxe zen ez. Eta emakume heteruak etxatzu guztaien. Bai, emakume heteru bai. Ja, igual oso misoginua da, argumentu hori, bakarrik guztizatzula boierak. Provokatiboa zen. Eta ez da gisa. Vale. Ez da gisa, ez. Zer guztu, oso simpleak emakume heteruak. Ez, zati ba. Errezegi adana. Etxatzulako guztaien. Hori komentario misogeno izan da, ez du parteko. Ez, hongo da, zoze etxatzuna guztaien emakume heteru eta... Ez, baina nik ez dut esan etxatela guztien. Nik esan dut guztien txatela boierak. Ja, Geizki, txaten guztu biako? ez, ez da gaitz. Ondo? Ez da gait, bueno. Zatik gabiz denpona nahi buruz erreiken. Aldatu gut temia? Tor. Ez. Betu. Hor badago, ez dakit irakurri duzuen, bueno, izarrek ez, argi ez duelako, argia dirua ematen dio, baina irakurri ez, eta... Ba, gaur irakurri dut, begira. Baina. Deitzen diotela porrotxiri apo, ez? Bueno, osea, Bai. Kurdistango porrotxi. Bai, barkatu. Zot kontestualizau negoa. Otxalaneri Otxalan. apo. Bai. Ah, vale. Ostra, nila pentsain txiste hori agertu dela argian. Ez da txistia, ez? Ez. Ah, vale. Apo... Dantzarekin bai zeu zer, ez? Bai, dantzari, emakume dantzari bat. Bai. Tu zair izena. Eta guztagatek esaten nintzen, bai. Izarrek, bai, eta Kevinek ordaindu ez, baina irakurri bai. Bai. Hori da. Bi Euskal Herria. Bai. Nik irakurri dut zure argazkixan sekzinua. Bitu ze ondo. Bai. Bitu ze ondo. Argazki honak ite ditut, Jo, oso una ginen duzu, Bai, bastante una zan. Bai. Sekzinua dakotzu. Nik ingo, no? Behan sekzinio propioa. Aia ba. Eta torrek behan tema propioak. Bai. Dala batez bere kirola. Bai, kirola eta...
Claro. Eta igual, gurastotasun Ba, hori ja piskatutzia dakat. Eta gero dago beste atal bat kultura dana. Ja. Da horra agertzen da jende kultureta. Mm. Dela gutxi agertu zen. Izaro Bilbao. Ezagutzen duzu Izaro Bilbao. Bertsolari mungiako bertsolari bat. Hola, astea. Baismoa eta abar. Ez. Hori. Bai, irakurri noen. Ametxoek inotzen elkarrizketia. Ametxoekin zion, bai. 4.0. Egia da. Bai. Egia da. Bai, irakurri noen. Eta egia berdadero batzu botatzen zituen, ez akordatzen ja. Bai, ni batzuk apuntat dituta, justo da zinestenak hori aberia oikin ligatzea, ez dakize eta... Zeinekin ligatzea? Bueno, Kevinen hildo berria, Hostia. emakume boierekin, bestea, ez dakize, eta, bueno, ez da lotur zuzena, baina bizkat bai. Bizkat Bota, zer... Agian erresia dela, bueno. Berak esaten du, oso individuala diren borrokak sortzeari buruz. Berak, nik adibidez polimaitasuna aldarrikatzen dut eta praktikatzen dut polimaitasuna, ez tipaioak txortan egitea, ez bestea. Baina nik ez dut uste horregatik hobea eta purtzaiagoa denik. Hori da azken aldean sortu zaidan zalantzarik handiena. Ja. Osa, tipo... batzuek, imaginatzen dut horrekin esan dut, batzuek aldarrikapen bezala hartzen dutela. Ez, tipo, ni emakume izan da, emakumeekin txortan egitea edo harekin egitea, pues hoize, eta esaten du. Ustut oso normalizatuta azkagula borroka ditzen ditugun oso gauza individualistak, checklist batzuk hori da. Izango bainitu bezala da, mundua konpontzeko zer egin behar den. Ez? Zerrenda bat, eta maiten dugu hor, txek, hau ja, ginet. Bai. Inork ezin du checklist batekin mundua konpondu. Inork ezin du gizonekin ez oheratzearen mundua konpondu. Nezita ulertzen den hori badela zerbait arrakalatzeko erabat. Ja, tipa hau da, guaismo... Hori honik esan zuen, bertxota zaitzen dan tipane? Hori, parte hori ez non leitu. Bai. Gero bertxona kontatuko gero. Baina hau interesgarria da. Guaismo mota baten kontra edo kritika egiten Guaismo dio. batzuk ematen die aurra. Ja. Eta hau izango da horietako bat. Beak kokatzen da friki munduan. Hori ere bai. Friki munduan. Hori bai. Frikena ez da arrenago. Eta friki mundua ez da oso guaia, ez? Oro har nik esango nuke... Hitzetik abiatuta, ez? Inor gutxi deitzen dio bere buruari hipster. Ez da lepo hon. Bai. Eta ni frikia naiz, Igual batzuk bai. apropiatu da, Baina, Ja. Bueno, abeitu, honekin erlazionatuta, nik banuen oinatin bere garaian, nola esan, OFK izeneko erakunde bat sortu genuen, oinatiko friki klua. bai, Eta gure, aski ginen asko, 3 ginen. Baina, bueno... OF-taka. Eta, egiten genuen gauza bakarra da, noizean behin, eskuak jarri zentruan, mitiko eskua bat, ekipoa bezala, kirolen eskipua. Dua, oinatiko friki klua! Eta horta da murrizten zan. Pinima redukzionista ginen, hori zan gure lan politikoa horra... Eta proselitismoa zen duten egiten, ez? Ez. Zen duten bilatzen, Eta ez zitzaigun interesatzen, bez, bestela kutsatu egingo ginen. Ja. Eta zentu zian zuen zaletasunak. Hori, dua, oinatiko friki klua. Zuen zaletasuna hori zan, juntauta. Harry Potterrek batzen gituen. Harry Potter? Harry Potterrek. Bai? Ez da gitzun faceta hori? Ez, ni Brad Pittena, bai. Harry Potteretik lehen ninera salto batez. Bai, egisa esan Harry Potter lehenu bai hausan, leheni baino, hori bai. Harry Potter 13 urtekin bai hausan. Nah, normal. Eta lehenina 16. Aldrebes baliz bai izango zela eskatzeko. Ez? Bai, baina Harry Potterrekin... Zer du? Magia egin dagoela, Harry Potterrek. Vale. Osea, personajea... Harry Potter, ez da Harry Potter. Ez, gehiago, bai... Mundua. Fantastiko hori eta... Bai, mundua. Kosmovizioa. Baina filmengatik? Ez, filmak ez. Nire filmak ez gustatzen Harry Potter. Liburuak. Gazteleaz, Bai. Euskaraz ez da gien ez aiatu. Bakizu tipan fatxa samarra dela, ez? Bai? Bai. Hombre, normala da. JK Rowling. JK hori bai. JKF. Hombre, Britania hundiko aberatxena da, ez? Bueno. Bai, erreina baina gehiago, Nau garritzen. Bai, bueno, reina hilin zen. Baina, bueno. Ya está. Oin beste bat du? Bere seme inutia. Charles?
Zetxar. Esan hori? Izango bai, hola da Bai, bai, horri ere bi teleberri atzizkio, hostia, ja guntzitzaizkiola teleberriak. Ez, Hor da bil oraindik. Ez ati da, fastistia, tipia? No, ez oso ondo horitzen, baina feminismoarekin da hori. Ez da oso ondo konpontzen. Ni bai Harry Potteren ez dela transik erketan, igual horregatik izango. Ja, bueno. Horren araberako... Bueno, que horren arabera paitu diabu liburu bat, ostia, oso joduta. Geratzen zara... Desertuan... Azken urtetaratu dako. Ez da gaina ni hemen nahi zinuen hemen transen bandera... Astintzeko. Ez da ere? Ni hemen aztenduko dut, ze banderan dut aztendu hemen. Zuk. Frikena aztendu zen ezu, baina, bueno. Osa, gaur egun ja etzara konsideratzen frikia, ez? A ver, berez, ez da, gehi aspaldien ez planteo hori egisa zen. Ez que ya bat Alemanian bizidia eta ya estuien bilerak, oinatiko friku duenak. Baina bai, ni frikian ez, bai. Totalmente, no? Bai. Baina frikien maia... Claro, maia eta editua eta Harry ramak... Potterren zale izatea, gertatzen da mainstream denez, oso zaguna denez, bardon ez da frikitzat hartzen. Vale, ja. Oin, horren barruan, badira batzuk, nola ditzen da, zu zale izan da, badago kirol bat. Quidditch. Bai, hori existi bilen da, ez? Erratza baina, no, egan egiten duen erratza baten gaina. Claro, nola, mundu hontan ez dagoen alakorik, horrein egite dute berdina, baina egan egin gabe. Badakitzu egin nun ikusi. Egiatan, Bai. Egiatan kirol bilakatuta. Ze, beste hori, eipika egiten dutenak ere gezurrezko zaldi bati... Hori beste bada. Gezurrezko zaldi batean kartean jarri, ez ezak izertaz izaten, ez Harry Potter inoiz ikusi ez leitu, baina... Harry Potter ez leitu, zandazu? Ez ikusi, osea, telebizioan... dakitzu mago badala? Bai. Eta segi jau dakitzu. Magia egite dula. Bai, ez da, mago bat. Lagunile gorri badaka, ez? Bai, Eta tipo bizardun handi bat, ere agertzen da. Izan zinteken, erazten dut jauna. Eta zu kabroia, eta zu deitu zenio lan ere semai Harry Pottertxo. Zuzenean, behari aurpegira? Ez, nahi izan zen. Vale. Harry Pottertxo hori alda zure semeatan, bai. Horreko txoiekin, bai. Bai, esan, bai. Harry Pottertxo errubioa, ez? Bai, pixkar. Bai. Hola, bete horreko Harry Pottertxo. Bueno, eta zer da erratzan beste kontu hori? Bueno, tipo honek asmatu zuen kirola. Kirol bat, ez? No, tipo honek. Bai, jogo hartzen iken dauen kirola. Ze tipa biotu, idazliak? Rowling honek. Bai. Zein behar du da, objeton bat eraman leku batetio bestea, ez? Gutxi gora bera. Ez, bai, baloi bat. Baloi bat leku batetik beste, ez da oso originala hori. Txintxarri antzeko. Ez, baina gero dago snitch izeneko beste bolita txiki bat oso zaila ikusten eta hori harrapoen bida. Eta hori harrapoen da nila bokatu egin da. Eta joku terrenalean, osea, gaur egun zein da snitch hori. Osea, bola ikusezin hori zein ekitu zer da. Igual, pertsona bat, ose hostia, ez que gauza bat. Pertsona bat era, ez, pertsona nano xamar bat, ez. Ez dakit. Nano xamarra. Egitu ze politiko kizu zen. Pertsona bat esan du, ia ikusezin. Nano puta bat, ez da zen Kontu ze txiste egin duzun, Tor? Ez dut txiste egin, zuk esan duzu, bola ikusezen txiki bat, pertsona bada guain. Argia salbagun biu. Venga, jarri fundamentua. A ver, ez, asuntua, ni bagetu zela ginen existitzen dela kiro lau. Behin barakaldun ikusi nuen... Ya está, ja arrasakeria da jotzen. Ez, barakaldun ikusi nuen peña bat honei hau jolasten. Eta euren afan nintzen, igual gaztelea seguramente, vosotros qué? Eta esplikatu zioten hori, asunto. Bai, barakan friki talde desente egon gara. Eta nere hangoa da Euskal Herriko pressing catch talde bakarra. Bai? Zuta biok ezagutzen duguna, eta basabaz ikusi duguna. Bai? Boa. Ja. Baina, hori da. Hori bai dela frikien barruko frikiak, ez? Bai, oso espezifikoa, ez? Bai. Ariketa hori ezaguna egin arte. Bai, izan ziteken. Nik ez dakit Tornerrek ez zaten du beste kirola hori, ez dakit ezagutzen zuen. Bueno, kirol. Dela leno frikien gauza zan, da superrektikatzen ez izinen, da ja guai da. Friki eta pijo ez da gauza iguala. Azkenean, frikismoa da... Frikismoa ez da kantitaten arabera. Kantitaten arabera bakarrik? Frikismoa ez da kantitaten... Frikismoa etengabe frontoia, no seke, pareta hau, pala hau, pelota hau...
Parak hauek, zapatilla hauek, ostia, txo, no, ba. Los kirol guztietan bezala, ez da? Zumaiara, joder. Gura nire esan, guaiismoan arira eta checklistaren arira, ez da peña igual ni barne, eta ez? Baina ni ez, igual, seguramente. ez dakitz. Gaztia danean, seiaketan dena checklist hau betetzen, eta guaixi izaten, eta izaten, iraultzaile, no seke, eta beste checklist batzuk, liauko naiz honekin, poliamorosa, bestia hotzekoa, eta ero, adin batetik aurrera, de repente jota normatiboak bihurketan gara, eta oso bizitza normatiboa, ez? Iruaten du. Ez da fenomeno bat, pasaren gana, Euskal Herrixan. Nik uste militante gehienon garapena. Bai, ez? Bai, Euskal Herrixan. Mundua jatera jaio. Era munduak zujan. Eta gero... Palmera, txokolatezko palmera jaten bukatu. Txokolatezko palmera jaten. Desiatzen noiz helduko zure padel partidu azte horretako, porque da postasuna ematen dizun gauza bakarra. Eta atletik animatzen. Ja, guztiz. Baina kulpa bakigu, eska bertzaren da. Bai. Otegi bigarren ez jantzi du korbata. Ez bak, izu ere, Arnaldo Otegi. Bai? Historian bigarren ez jantzi du korbata. Txinatar embajadore bat. Txinatar embajadore bat korbata. Justo korbata ez duten erabiltzen. Horrekin, erabiltzeko. Bigarren aldiz. Esan behar nun kimono jantzia. Ezkerra bertzalean. Ja, razakeriaren gorena jota. Hemen irakurriet, ezkerra bertzalaren barruan ez omen da oso ohikoa jantzi hori. Jantzkera hori. Ba, saio super. Ezker independentistan barkatu. Ja. Igual aldatzen da behil igual esker independentista. Guztiz. Aia gutxik usten dira kokosko belarritakoak, gizonetan. Kokosko belarritakoak. Bai, hori nesan, ostras, marka, ezkerra bertzaren marka. Eta ja ez. Ez da ikusten, ez? Gutxi. Zurrien arandelia oin. Ez da, hori ez. Bueno, hori. Hori. Zein ikusi duzu. Otegi badako pretxeina. Nola baiteko, oza, zinegotzitik gora. Vale. Eta zinegotzi... Bat bi. Markatu, Ez? Ez ni oinarri sozialekin ebila, baina kao, oinarri soziala... Ja ez dago, eskartzaleak, modako botantiak. Hori da. Ez dago nada oinarri soziala. Y, por cierto, a ver, lehenko temara volteuta. Friki? Guaismoa kritikatzean arriskua bakitu zein den? Zu bihurtze guai. Bai. Hori baino gauza goiagorik ez dago, Guaismoa kritikatzea baino gauza goiagorik. Ni askotan ikusi naiz horre, adibidez. Guaiai kritikatzen, eta gero esatut, ostia, mierda. Beste guai talde bat sortu dut. Ostia, bale. Dindan duen guai, oinati guai. Norbait entzunion, maitasun likidoaren garai hontan, lo más punky dala pareja ukitzia. Hola. Ez barkatu? Maitasun likidoaren garai honetan, dauen gauza punkixena dala pareja ukitzia. Super punky. A ver, neko komentixo eskasa. Eta transgresoria izatea fatxa. Hori ere badago. Orduan, zu oso punkixa, ez? Zu izan zara urte askotan. Joder, hemen gaude eskorbutu berriak, orduan, hemen maionen bueltan. Eta orduan, adinakin ze gertatzen da, adin kontua da? Adinakin gauzak aldatzen doazela? Adina puta mierda da, hori azteko. Hori azteko. Adina kontzeptu gisa, adinan aurrera jotea. Kontzeptu gisa? Kontzeptu gisa. Zuzeu, adinan kontzeptua desera ikitzen. Gero jakina, adina dakasunean gero azten zara justifikatzen adina. Ez? Batzuk egituten bezala de, bueno, kaso egin basaie edade bat dakaten dakate ja esperientzia, eskarmentua eta hori dena. Baina hor zabitz ez da izan behar bazterrekok. Baina zabitz baztertzen laurtekoak, ze laurtekoak ere adina dukat, Ja, baina berarentzat putada bada, porque nahi du izan batzuentzat adingabeak, hori ere gaizki erabilita omen dago, ez? Adingabea, ez? Txikikoak. Baina ez badukate adinik, zatik gaizki erabilita. Orduan, izango zan ameba. Ameba bat, ez? Adinik ez badaka, edo zer da? Amebak ez dako adinik. Orain umebak. Hostia. Umebak. Amebafobia. Argumentu horreri ez dakizela kontrain, ez? Umebak ja adinakin, eta amebak gabe. Bueno, joder. Eta adina. Zuek ze belaunalditako zaete? Irrogeita meretzi. Ze belaunaldiz, zela dugu izena? Kategoria. Bai, kategoria. Boomerra zer dira. Erosiago. Lehenau. Berrota zei, irureta lau. Baizea, zen, ere aita taulako. Zure aita boomerrezan eta txiklea ere ezagutzen. Ni atzo nintzen tertulia baten,
Lizar Begoña bakizu da idazlea. Lizar Begoña. Lizar Begoña ditzen da? Bai. Zenbaten du komiki baten. Gaina zure zonakoa da. Nire zonako, atxoin. Egon nahi. Bueno, osea... Ai, ama. Baina ez gaur egun bizitzen, Zaten bauzu Durangotik gertu dagoen zerbait. Ostra, igual isildu maizu. Hostia, bete marte. Edo Zumaia. Ez Zumaia ez beste. Vale, ez duen barakaldola jo bazenula. Vale, ez dakit. Bueno, Eta zerta, ez eta horren? Adinean inguruko tertuli bat onzala. Eta egon nintzen da adinean inguruko tertuli hortan. Eta ze? Ze zemen nuen? Ez dakit, adina. Hasi bakitu zarezu nin adin geixo duzu gutxeko. Barkatu? Adinean aurrera esateko zehaldozu nin. Hil. Baita, baina beste aukera. Bakizu dauzela krema batzuk antiedad. Bai? Eta horrekin gaztetu jesa? Bueno, ez da, izena hola dago antiedad. Bai? Kentzizkizu simurrak etola. Bai. Berez. Bueno, kendu. Berez, bizitza, nada, gaizotasun terminala da. Bueno, Eta adinare bai, ez? Hostia, nukan hola ikusi jago. Orduan, zientzialari batzu, eske baten bat dintzun diondik, horri oindela ez asko. Hain zuzen ere, horrela ikusita, hori sendatu daiteke. Horri, buelta hemen alzaio. Bai. Osa, betiereko bizitza, edo bentsat asko luzau, ez dakizen bat, ikuspegi horretatik plantatzen dute, bueno, azkenean gure gorputzan kaltetzen duten danez, pues horri aurre egiten alzaiola, porque azkenean. Kronifikatu daitekela bizitza nola izateko. Osa, gaixotasun terminal hori, 200 urte bizita, pixkat kronifikatzea izango litzatekela. Bueno, berez jari gara, ez? Hain zenbat da betaz bestekoa. Igual, gaixotasunak berak zentzua galduko luke. Zea galduko luke? Zentzua. Bizitzak, berak? Bai. Zaila zen bizitza izango zen beste zerbait. Zein da bizitzaren zentzua orain? A ver, hori daz. Lizar, zein da oraingo... Lizar Begoña sopelarra da. Bai, asmatu du. Vale, ondo? Sopelarra. Ez da zure... Vale, Bizkaia. Bueno, ez da gehi. Aruntza onda, ez da gehi. Bai, piskat aruntza. Aruntza, eskumaldean eta barruraka. Es que precisamente alda izan bizitzaren zentzua dakun denbora urri hontan tope aprobetxo jera bizitzia. Hor oso paradigma kapitalistatik. Jarri zen. Oso produktibo jarri zen. Ez barkatu, bizitza motza da, orokorrean. Izan kapitalista o socialista. Carpe diem. Ez dut ulertu. A ver. Garatu, favorez. Garatu, a ver. Motza dalako. Bueno, autobusian galetu, txuruztez bizitza motza da, jota motza esan daztu. Baina, hain beste testunguru baten gauz. Osa, nien ez berdina testunguru arabera. Hori da. Bloketa oso. Baina, zati da kapitalistia komentarixo hori. Zatik, zagitzelako aprobetxeitean inguruan, ez? Ja. Eta orduan oso produktibiste izango balitz bezala, denpora ez galdu hortan bezala, dana ondo zukutu bezala, bai. Dana ondo esplotau bezala. Vale. Ondo? Segi arrazoi, hola. Igual topera bizi, beste aditzen batengatik alda ordezkatu. Ez, baina, larreko azkar konbentzitu dut. Ja. No, ados. Hori, ematen da, txostenaren gainean dena da ona. Osa, defendetu zakezu gauza eta la beste. Ja. Eta teoria da, esaten esatena. Oen, eramaten badugu topera bizitza zer den praktikara, orduan, itzein genezake, benetan nia zukutzen nahi garen bizitza, ala ez. Vale, beraz, nola bizi topera. 2 puntu. Iba, justo horregoan ibin nintzen... Esperientzia anitzak bizi, ez? Adibidez. Adibidez Telecinco da la sexta ikusi. Jo, igual, aldo zu hartu... Bestea, kurioso edo nola zan hitzori. Kurioso. Kurioso, bai. Kuriosa izan. Kuriosoa. Heterokuriosoa. Heterokuriosa. Baina, jo, zabitzei oso eredu kontsumista inguruan. Dana da kontsumitu, esperientzia kontsumitu, pertsona kontsumitu, sexua kontsumitu. Airea kontsumitu, zehoz kontsumitu. Venga, vale. Topera bizi kontsumitu barik. Hori da. Aurrekoan ni egon nintzen informaiten, zatik pertsona helduak daukagu percepzioa denpora azkar doala eta umeak garenean ezain beste, ez? Hori tema bada. Bai, eta zergatik. Inkostiente utza dielako. Umeak tontua dielako. Ere bai. Baita. Ja, igual pika tontuak izan behar. Eta irakasleak, ere bai. Super tontoa. Aia ba, a ver. Ja, zu hor... Izar, ondi honetza irakasleak. Izar esan ezik.
etzea oain kolektiboko kide edo bai. Bai. Eixa, ja, hankabat badakot, bertan. Bueno. Eta ja kapitalismoan gerturatzen poliki. Zeba? Ondo bizitzea, bizitza zukutzea, superondo bizi, Zu zezaia du, superoporpila. zu lan izango da, reproduzitia, ez? Kapitalismoa. Bueno, Irakasle. barkatu, baina filosofia Mira. mungot, segurazki. Bai, Orduan, ba horretik. hausnarketara bideratuko ditut nire ikasleak. Ah, Ondo. Filosofia ona, mango beak. vale. Irakasle ona izango denez. vale. ez, harremanetik ona. esan ba hori, eh? Hori. Claro. Vale. Baina eno bat zuk esan duzuen gauza bat egin. Ostra, Esan dugu ligau, ez dakiz zer, zuk esan duzuen korputza kontsumitu. bai. Zure ikuspegia da kapitalistia, ez guria. Guria ez dakit, ez? Sexua eta naturako gauza bada, ez da... Ez dako zertan ikuspuntu kontsumista bat berrek. deuki. Bai. Ja, baina topera bizi agian pentsatzen dugunez ez du imaginatzen txorten egitea asko pertsona berrarekin. Ja. Ez, agian iruditzen zaiguna da, pues, asko bidaiatu, baina leku ezberdinita askorekin egon, baina ezberdinak, dena kontsumitu, baina errepikatu gabe. Ja. Bakizue modan dauela, edo gonzala, ez dakit, moda bat izan da, uste txinatarrak ziala. Igual estereotipo bat dago da. Markatu. Seguro japonesa ziela. Eskatu barkamena publikoki bezala. Argi ongi binbi bestela. Ikia 7 egunetako bidaiak Europan. Nola? Eta 7 egunetako bidaiak egitea Europan, zehar. Egun bat Frantzian, Parisen, beste bat Roman, Italian, beste bat igual Kopenhagen, beste bat, hola, 7 eguneko bidaiak. Modan Eta daula. egun bakoitza herrialde baten. Hori Joder. ikusi oso. Nik egun bat bi herrialdetan egin Ja te digo. du. Endaiara joan, bolta bat eman, eta itzuli eta... Hori modan jarriko zen irakasle txinatarren artean. Ja. Oiek aldute, seguro. Ja. Osea, hori da itxasuntziri gabeko kruzero bat, ez? Itxasontziri gabe. Ez, porque Ja, vale, cruceroen ostea vale. hori da, venga, atatzen zara Barcelonatik, adibidez, Ja. gaua hortzak, eta esnatzen zara Sardinian, jisten zara txaldez, berriro lota zea, eta gero Napolin, Tunes, edo- gero goten zara. Ez, Bai. pues estilo hori, baina lurrez. Ja, bai, izan like, bai. Eta egotea deitzen zaio kotxean juteari, ez? Ja, ez dakit. Claro, depende... Ja. Petsa egin dut, zea izarra izango dala Parisen Torre Eifelakin arrazkia dateratia, edo ekintza izarra, edo... Noski, karo. Eramaten bazituzte hor landetako baso amai gabe horietako batean, hor jeitsi hor erdian, eta argazki batekin pinu artean, eta bitu, Frantzian negon naiz. Gero Alemanian, ba... Zure ezagun batek etzunin autostop bidez fan Italiara ino pizza bat jan eta vuelta. Beto. Izan leke. Ondo. Izan leke, ezagun batek eta ben lagun batek, ez? Bai. Bakitu zeinak, ez? Zan dago esaldi, hola, filosofiko edo alako zazeo, gutxi hori bera esan nahi duna garrantzituen ez dela el muga, ezik eta bidia eta roi hori. Bai. Hori mendizale Prozesua. asko esate dute. Tontorrera bidean. Egia. Bai, ala bai, tontorrera igo Baietz. beharra, eta kasualidadez, ez badute lortzen edo, importantena bidea. Hori, baina zu baina azkarrago. Baina, hori. Baina, oin, badauz, bai, medizale asko egiten da baina zirkularrak. Eta horrez dago helburu Bai. jakinik. Hor dago zirkuito bat, Baina, zirkularra. Ez deitu bada helburu bat, zirkuitoaz. Bueno, ez dago toki finko bat, elmuga. Gelditzeko. Ez dago elmuga bat. Bai, baina badau toki simboliko finko bat. Zein. Destakaitia gaur egungo moda mendizaletasuna beste nitxo bat opaitia bezala. Ja, da burgesiaren beste nitxo bat. Beste bultatxo bat. Ja, Eta gero hori guai bihurtuko da, eta orduan guaia izango da, mendira fan beharrean, Zirkularrak egitea. ez fatia mendira. Ez fate mendira. Pues bitu nira... Zu guaia za igual? Nira guaiismo hortan Hostia. sartu naiz. Hostia. Ni nago zain mendia noiz nire gan etorriko. Baina, no, ez du, ez... Bitu, mendia zari galela ni asko erabiltzen dudan esaldi bat, eta uste dut oaindik indarrean dagoela. Mendien edertasuna metrotan neurtzen ez den bezalaxe, gaztetasuna ezin da urtetan neurtu. Ja. Bum.
Alegia, adina sari garela. Bai. Nire petxe egin dozu oin, ez hogei urte Ja te digo, zukatzen. hori bai aidala, keba, aldan eurtu fijo. Bai, Joder, ez ez. Osea, baina, baina osoan, a ber, doitu zure burua. zenbat gazte zar ezagutza dituzu. Ja, bueno, asko. Ba, ja, ze beraien pentsakera, beraien bizitza estiloa, bizitza ikuspegia, eta bar, eta bar. Alde batetik, edadeak markatzen du... Gaztetasun zientifiko, objetibo, matematiko pun, hori adinak markatzen du. Ez, edin jakin baten bueltan, bizimodu eta baldintza ekonomiko eta sozial antzekoak Hori izateak ja, sortzen du. 15 urtekin senyor eta senyorrak zian horiek, ja. Bai, Edo lehenago, baina esan nahi urtekin. dut, gaztetasuna, edadeak markatzen du multzo bat, sortzen du multzo bat, horregatik gazteria, eta Bai, gazteria. antolatu behar da, gazten Bai. artean, ez da geroien artean, Bai. erabat ezberdinak izan. Osea, hori badago, baina bestetik ere badago, zu gaztez nesetezken nire aitona, baina Bai. puretagoa, Ja, bai. Bueno, txerakoiagoa, bai. alperragoa, eta danagoa. Bai. Gerauz, Bai, adin da. mota ezberdinak, ez? Zenbat? Ez tekit, baina bost edo badauz. Bata da adin biologikoa, Vale. bestia adin legala edo, 18 txigora edo bera. Bai. Adin, ez tekit, emozionala alda izan? Ez tekit. Bai, izan da. Edo Esaneke. autoirudiarena, beste bat adin. Autoirudia. Ez pixat inventau baina. Adin mota ezberdina dauz, bai. Bai, izan lizke. Vale. Soziala, be, bai. Ez? Adin soziala. Adin politikoa? Lehenengo irautzegia eta gero erreakzionari bazaela? Hori, adin politikoa badago? Nire da. Ja. Hori historian, esaten da, adibidez, ja, Platon eta hauek, bueno, orokorrian ez dakit zeinak esatezu, baina Platon... Demagun, uste da Aristoteles, ala, Aristoteles. Bastante ondo. Dauz idatzi batzuk uste da Aristotelesen ez da, ez que gaur egungo gazterixak ez dago eserriken, no seke, dia, unos viejos Hoize ba. jóvenes, ez dakit zer. Eta bai, oza, dala fenomeno bat, gente, bai. ez? Bai. Nire garaian, Bai. dena hobea zan. Ja, hori. Seguro, bigarren gizakiak esan ziola lehenengo gizakiari. Bai. Seguro. Ja. Zuk uste dozu hola dala? Zer, esaten dela edo Lengo egia dela. garaiak hobiak zidan. Hobea zirela? Bai. Ez que lehenko zegarai. Ez, a ber, zehaztu, Ez. beze. Ez dago arrazoi objetiborik hori orokorrean esateko, ez? Vale. Ez que lehenko Batzutan zegarai. bai, batzutan bai. A ber, zegarai eta Vale, zer ni zure toki. barkuan nago. Ni uste dut, gaur, osea, bai, ez? Zer? Gaur egungo garaixa ez dela iragana, baino txarra ba, orokorrean. Ez? Adibidez, jar dezagun adibideren. A ber, ez dakit, igual Palestina, bai. Baina igual ilargixan antzera, eta... A ber, adibidez? Bueno, Palestinako izan daiteke bat. Ja. Depende ze garaia aukeratzen duzun, pues hombre, ez dakit bataz beste, hobeto bizi ziren, ala ez. Oin. Ja, bai, ez tapen hori iten dugu oso pertsonalki, ez? Ja, bai, Bai, noski. ez den Bai. garaitza, Porque hori zure esaten burua da... nola ikusten duzun. Personalismorik ez hemen, eh? Hemen, gu gara... Kolektibo bat, Gu... komunidade bat, kolektibo bat. Hori, Ezailde horren benetako helburua da ez da baita sortzea. Ez da besterik. niri behin batek izan zidan, pertsona queer bat entzat, ez dela existitzen nostalgiarik. Edo, Ostra. Abai? osea, edozein iragan, o bentsat guk ezaguetan duen edozein iragan, okerragoa zala, ez? Pertsona queer bat entzat. Bai? Ez dakit. Ez que... Baina, bueno. Ze uste duzu? Ez que ez dakit zentratan pertsona Hostia. kur bat. Zehazki. Ja, da asko orokortzia, baina, jo, Ja. Bentsat gure guraso eta itxona monekin konparauta bai, ez? Hobeto bizi gara. Hobeto bizi garela gu? Ez, pertsona queer bat gaur egun igual hobeto bizi dala. Asko orokortuz. Ah, bueno. Ja. Ja, igual, Ezin ezin du esan Nik ezin jo noroko. jarraitu Ja. hortik. Ezin jo jarraitu. Ezin esko azait. Aldagai asko geratzen dira zintzilik, ezta? Ja, bale. Bai. Bueno, ba, jeitsi gaitezen realitatera. I gauza bat. Bai, bese. Gauza bat. Bai? Lehen zuk esan duzun adibidean kontrako adibide burutekarri. Vale. Hau da, pertsona gazte batzuk helduak dian bezala, pertsona heldu batzuk gazteak dira. Bai, ba. Ni baneukan lagun bat, esaten zuena, bera zela trans. Baina transadin. Horren zituen 60 urte, eta ibiltzen zen 30 urtetako jenteakin. Hau da, Ja. ni eta nire enparoe. Nik ere ezagutu dut, uste dut. Hau, pertsona hau? Ez? Gero hilin zen?
Bai. Orduan bai. Hori da referente transadineko, referente nire referente nagusitako. Bai? Bale. Bueno, ez dut esango horregatik izanik, baina horre gehiuro urtein zituen, eta zaten, ze hostian abil bizitzen, hemen kakaume honekin, erlazionatzen? Ja. Ez da erresa. Ez da erresa. Ez da erresa presio sozialati, bestela se importa du edadea. Bai, presio soziala o autopresio soziala, en plan, bai, gente ana rollo batea, eta ni de repente zen abil, mena goetan marurte gaztikoekin. Bai. Bueno, hori askotan gertatzen adibidez, pues ez jisten bazara karrotik, ez, 40 urtekin, eta ez baduzu merik. Ja. Ez, kuadrillaren parte guztia, edo osoa, ja dagonean borroka demografikoan eman da. Eta beraz, pak osoa erosita. Etxea, kotxea, hipoteka eta hori dena. Eta orduan, karo, zu bilatu behar duzu beste hildo bat. Eta ez sozialista, nahi zuzen ere, nahi bazu. Tipo honek esaten zuen, behan adineko, gizona zan, behan adineko gizon danak, ziala hola pertsona gris, bai hola... Hori. Ez horre zuela bizitzari, horre zuen ezer. Eta horre nahi esaten za, behin akordatzen ez, nahi hau esaten, eta adinakin hau gertatzen da, zu zartzen joaten za, eta joaten zara kristen. Eta ni, baina horre nahi hori pasako eta bai, hori hola da. Ez putu amozen, egia da. Ni grisagoa naiz. Zu grisa fanza? Ni gristen. Kanatik o bestela? Ere bai, dena bat doa. Dena bat. Kenduta Chomsky, jaio zela horrela. Ez zen izango bea gristu zala, eta bere mobidia zala asuntua? Ne kolegin sartu, Ne kolegin sartu. Bai, zati bat. Igual proiekta jene bila, bere movida. Bai. Ja, dona. Ez que esan dugu alde batetik adinak ez duela importa, ez da kizerta, oin de repente adinakin dano kristen gabitzela. Bai, ez que aldea kontra esan, esan. Ja. Berandu egin gauz. Alde bat. Osa, pagau ikin duzko. Baldago jendeak aldarrekatzen duna jubilatuta egon beharko gineakela gure bizitzaren hasierako urtetan. Bueno, lehen da biziko amarrak ez, porque bai bizidela jubilatuta putako horiek, baina ondo gainera. Baina kaka egin da. Baina, ez dakit, 12 urtetik aurrera, 30 urtera arte edo. Jubilao. Jubilao. Bizi. Batzuk hola bizi. Eneko konzeptu hori entzun da? Ja, nik ez dara. Lan egin, Iba, justo atzoko tertulian, batek esaten zuena, zen jubilazioa dela, hemen daukagun gauzurik okerrena, eta jentea ez litzakela jubilatu beharko. Beitu. Hori esaten nuen beste batek, 81 urteko batek. Ondion ez dagoena jubilauta. Ja. Baina, klaro, ez que segun zelan dakotzun, ez da iguala berandu egin lan ikia, edo Ulma Forjan, 8 ordu egunero, 3 relebotan, oso diferentia. Bai, ala jaina. Ja. Nik ezagun behin ondartzan tipoa, ja, jubilatu zala, edo ez jubilatzeko adinan zegoela, eta nola zen rollo? Bai, bere azken lanean zegoen azken urtetan, pues ja, jubilatzea zijoala atori dena, orduan gero eta denbora libre gehiago zekan, hasi zela margotzen, eta ja bukatu zuen ja bere inguruko guztiak eta familiak edo guztiak margotzen jasekien hori gehiago margotu, eta orduan, ja momentu batean lantokian esan zula, bueno, bitu nik berriro 8 ordu sartuko ditut, edo lehen sartzen ditudanak, eta ni, pues, ez dakizen bat inbarko zituen ja maieran, zango zan kontratu releboa, edo horako horreiren bat, pues, beste 4 ordu eta baldin bazegon, pues, gainerako 4ak nik ingo ditut, eta diru hori eman karitasi. Ez? Hainbeste aspertzen zenez. Hori ez, hainbeste aspertzen zenez. Ditu zitzaidan, aspaldi kontutu dago zarik tristena. Horein zorionez, eta bitu zorionez zer den, kalian ikusten dut, bere semen ekin zaintzen. Aitona monazitzuen moduan. Greba egun eta bestelakoetan. Hori da. Bestelako zabaletan. Bai, orduan batzuntzat aitona montasuna da pixka bat, ostra, mierda hemen biloak zaintze, baina honentzat... Salvazioa. Bai. Lana. Aitona monaskok esaten dute, ni gustora zaintzen ditut. Bai. Depende zein den alternatiba izan daiteke. Gero zer dagoen baioztapen horren atzean, baina bueno. Hori da. Hostia, pedofilo asko, gure gizarte honetan. Eba, movida antzerakoa, hau,
gaztetan denbora libre kuitzekin da ero sartzaruan edo lanetxekin iziztikin da, erentzia asuntuakin eta bai, esaten da boinak, hobeto da zure semiala bairi emutia erentzia bizi zauzela, eta eurako 20 urte dakoila, eta orduan alko inbertiu euren karreran, euren bizitzan edola, eta ez jasu hilkezaenian, segurazki zure semiala beuko bea 60 urte eta euren bizitzia inja. Ez? Ba, Ja. bai, eta ustot liburu bat dala, Die with Zero, zaten dara, nola kudeatu zure bizitza, hiltzeko Justo 0 euro. 0 eurokin. Ondo kalkuleuta? Ostra, orduan kalkuleu dut zehazki noiz zure buruaz beste eta hori baino lehen nau, atzenengo txiklia euro bateatik erosi. Ez utzi ezer, ez? Ez utzi ezer inori zerka, Bankuei ez? ez utzi ezer. Ez da organikoan potea, zure zurrekin. Ja. Eta txarra, nik uste hortik joko duala. Agian aldarrikatu gabe, baina Ibai aldarrikatzen zabitz, zerka, oin. nik uste, esan dut. Vale. Edo beste abalos horrek zuna esan zuen. Nik uste dut ez naizela oroitzen. Nik uste dut ez nagoela dos, esan da. Habría pizma Sócrates, ez? Bakarriak iritzaki dara eser. Sócrates puteroa. Bai. Aspaldixan epikuro esto zoipatu, Ja. Ja, Zer zemuz da hil? ez dakit, baina edakot Simon Weil zita bat. Simon Weil. Bale, oza, nik Ez da epikuro... Will edo Weil, Simon, bakitzu ezin dan. Bai, zoriontasunen inguruan. Ez, edertasunaren inguruan. Bai, izateneen edertasuna dela, helbururik ez daukan gauza bakarra munduan. Elbururik ez du. Helburua edo, ez da buena esertara proiektauta inungo helmugara edo. Oza, bere helburua dela soilik, bueno, bai, ederra izatiak ineikua dakola, ez dakitzen. Adibidez? Ederra gorputza ez begiradaz. Ez, opadura bat. Osotasunez. Padura bat. Padura baten edertasuna. Orduan bere burua operatzen duen jendearen edertasun bila... Zabit? Ez ez jendia, ez jendia, edertasuna kontzeptu gisa. Kontzeptu gisa, bueno, hori ere sartuko da, ez? Simon Willeri hartza zabit sartzen, behan horre. Ni bizi naiz, pozik hartza sartzen. Hori da, nire edadean ja geratzen zaidan bakarra. Hori tapa dela. Bale. Ja, baiz, orduan, zinbaz. Naiz hartuko zure adinakin, ze, nire espero dut horra iristia. Orduan, ez dako, orduan, Simon, ondo? Ondo, polita da, saldea eta geratzen da. Ja, gisa da. Estetikoki polita da, ez? Estetikoki polita. Edertasuna dela, edertasun utxa, punto. Eta dela gauza bakarra dana hori. Bere, jazta, punto. Gaizki esplikatu. Baina ederra dana gauzak erresago lortuko ditu. Segutze gauza. Ez que edertasuna kontzeptu... Bai, zabitzei. Eta ez pertsona bat bakarrik, ze salbatuko dezulenago, naturparke bat, edo ezakize mendi destrozatu, ezakizer. Kriston ederra, kriston edertasuna ulertuta hola, segun zer txuntxitzen dezun bostaxola jendeari. Hori da. Baina baldin bada ederra, zer. Ederra ulertuta, karo, beste balore batzukin edo beste... Ze salbatuko dugu txindoki, ala zumarraga. Pentsa. Bomba bat bota badugu orain? Egin, inkesta bat. Bueno, inkesta inez gero. Kenduta zumarragako. fuera. Eta urretxun esiliaturen bat, eskatuko duela. Ni txindokin... Eske ni netza zumarra praktikoa da. Ni terapia faten ez horra. Ja. Eta horren ze pasako zen. Gemakin. Bueno, urretxu geratuko zaizu. Ja. Baina gauza bat, Simon Weilekin sartu zai oso gratuitoki. Ez da ulertu, ez que hasi esplikatu da, edertasuna kontzeptu ezagugarri gisa. Osa ez, edertasunan bila den pertsona hori. Baizik, edertasuna bere horretan, bere abstraktatu zunean. Edertasunak ez dakola helbururik, dala simplemente ederra izatea. Ja. Ez que igual badako helburua. Dala erreproduzitzea. Oso idealisti izan da. Ja, igual bai, eski, ez? idealisti da, Simon Weil? Bai, zaita, en plan, ez dago historizidadik, ez dago ezer, eta dagoen bakarra da... Eta edertasunak ez aldu beti behar begirada bat. Ja, total. Hostia, kontuz, Orduan, ederra denak ez daki. Oso Oso fenomenologikoa. Orduan igual Simon Weilen kontra muerte? Ja. Edo bere begiradaren alde. Ez? Ja, gisa da, behar dauela, ez? Edertasunak begirada bat. Eta gainera askotan dago relazionauta erreproduzitziakin, ez? Gizakisa. Zela erreproduzitzia? Ugaltzia? Ugaltziakin hori da. Bai. Zela ugaltziakin?
Zagila animalixak, geu Erakarri. Begira da hori posible izateko? Ederta, zuna topegin dula, ugaltzeko. Baina edertasuna sexualizazioa. Gauza ederrekin gehiago erreproduzitzen garela. Ah, vale. Eta animalixak bai. Bai, baina edertasuna baino gehiago. Gehiago inspiratu. Baina edertasuna paisaia bai, ez? Hori da. Bai. Ez dakola zetan sexuak. Edo momentu eder bat, edo, ez? Claro. Instagramera zeigoko zenuke, ba. Zigarro bat erretzen ezela lasai, Zumarrako kale baten, ala, ez dakit, sopelako... Kaian meditaten. Kaian, besterik gabe. Lizar Begoñaren liburua lehitzen. Hori da. Ze liburu? Etxain. Ba, segurazki. Vale, orduan nik eta dut mai gainean jarri goti pikuro, eta zu de repente salto inozu gratuitamente Simon Wheelera. Ez que pikuro eguruz ez dago zer esateko. Aurreko nesan ziaten, beste filosofo handi batzuk gora ekarrita, Potxe eta Lotxek, telebizioan agertzen dianetik, gaiztakeria apur bat galdu dutela. Bai. Hori gratuitamente ere bai, baina ordoa. Zetako jeltzaleak jaten asiria. Eta bena agertzen denetik leheno gaiztotxoak ziren. Bai. Zuen urbilekoak edo izanik, pues hortxe... Ba, eso gaiztotxo... Kontzeptu gizaz zen edut. Eta zei jene bain. Biola, asesina... Ze. Tipo krasti... Bai, ez dakit, beraien ikuskizunetan eta, bestelako Gaiztotxo... txantxa batzuk, broma batzuk, bai, Porrotxeak egiten ditu beste tipo bateko humorea edo zitalagoa. Ez que igual Potxe eta Lotxen arazoa da, ez dakoia figurarik hori dana pin bat konpensaiteko... Esplikau zidan, baina nahi zakorratzen. Ez dakoi takolo bat, ez dakoi txirri bat. Eta orduan, klaro, gehistu baldin badia, inok ez dago hori ekilibreiken. Eta orduan, klaro, moralegia da en plan, a ver, ze. Osa, vale, mostratu nahi burua, baina, klaro, hori... Claro, kontrakoen, nola da, kontrakoen legea, hain marxista. Zer? Kontrakoen legea. Zer? Dialektika? Bueno, bai, dialektika, kontrarioen legea, eta hori guztia hor falta da. Bai. Eta beste aldera ez dako figurarik, oza, gaizkile bat, estilo... aukatua, txirri mirrizkatua zela zanen du gaiztua. Kakusain bat. Ez dako kakusain bat. Txirri mirri eta mirrizkatu, esan duzu. Katua, pantera betz bat. Entzuna, hori. Pantera bat. Baina kakusai ez pantera, ez? Tipo bazan. Kakan usaina bat. Kakusain. Igual, dako oso arketipo planoa moan, Potxe eta Lotxek. Igual dana antzeako dira. Naizta, gero uran berezitasunak euki. Baina... Igual rolen ikuspuntutik... Bueno, txirri nirri da buena, hori da izan laua, ez? Ez ba. Ez, oso diferentzia. Oso antagonikoa ziren. Bat mutua. Beltzez jantzita, ez. Gaizto txintxo, bai. Beltzez jantzitako gizton tximaluze bat, bizarduna. Bai. Hori kakusain. Hori izan hori, ez? Kakusain. Bai. Eukala kakausaina eta behaz bat luziak kakatan sartuta. Oso, na. Bai. Joate zara behatzekin. Bai. Era. Bai, bara lebezela. Aizu, txintxilik utzi dugu Izaro Bilbao horren bigarren partea. Ai, zein zan? Bertxona, bertxota guaia. Hostia, hori... Hau dana parentesi bat izan da, ez? Bai, hori da. Temia da Izaro Bilbao. Hasi gara galdera batekin eta beste utzi dugu. Behar izan ditugu 40 minutu azaltzeko. Vale, venga, bai, hasi. Iruñeko gure amets 1.0 galdetzen dio zer da guai izatea bertsu munduan. Eta beraz, guztu badagoela diskurso orokortu bat, horizontaltasunarena, paretik kantatzearena, deno dakigu diskursiboki hori garatzen oso jende argia dagolako, baina gero asko da nik nahi dut izan onena. Eta nahi ditut lagun gisa onenak direnak. Edo diskurso interesgarrena dutenak. Hori lotzen dut guai izatearekin. Bertsolaritzan dagoen elefante erraldoi bada, inork ikusten ez duena. Guaiismo pila badago, eta ez bakarrik goi mailako bertsolarien artean, gure artean, ere bai. Esango nuke bertxotan da bilen jendearen uneko handi bat dela, bere herrian pringatua izan den jendea, eta horren bertsolari egindana. Agian giro euskaldunagoetatik edo kapital kultural jakin batekin datozenetatik ez hainbeste, bestela bai. Kriston jerarkia dago, antzerki munduan bezala. Baina gauza baten egin agoz. Ez hau dela dos? Ez. Zerrekin? Esaten du momentu baten,
Elefantea? Inor konturatu ez dela. Baina, bera konturatu da. Bai. Bera bada nor. Nire lagun bat konturatu Bestia. zan. Bai. Zu lagun bat? Bai, fan zan, gaina gaztetan, oso gaztetxotan. Eta mala urtekin bertso udaleku batzutara. Eta horri zan diskurso horrekin. Osa, ikusi zula... Osa, beha juntzan, beha ez zan bertsolari ezaguna, ez simplemente bertso udaleku batzutara juntzan. Eta han eguela guaiismo bat, eta jerarkia bat, oso potentia. Hortaz, da justo elkarrizketan. Bai? Udaleku eguruz? Bai, eta zer. Oso, adibide bezala, hasiera-hasierako astapena, bezala, ez? Gazten zaela, gazte. Eta oso nada no ez den duen diskursoa deno badakigula gutxi gora bera, pues, esker munduan ere aldan diskurso bada, pues, deno pareko, denak horizontaltasuna, eta gainera badakigula defenditzen eta argudiatzen, baina gero barruan, nire dut izan honena, nire dut inguru dut agotea jende... Guaia. Bai, hori da, beste guaitzat hartze dutenak edo ondo. Eta diskurso... Osa, nire hitzek pisua izatea. Besteen aurrean, claro. Helburu bezala hartzen duzu. Ostra, nik ez kontrolatzen, Bertso mundu ez dut ezer, osa, enaiz relazionatu ezer bertso munduan. Ni asko alden du naiz. Bai, gara. Baina, azken aldin bai, eta lehen, zer? Zuk nabaritzen zenuen? Baina, kao, zuk kontsumitzaile bezala kanpotik, ez? Ez barrutik. Bai. Ez bertako... Bertako kide gisa. Hori da, bertako kontzientzia, bertako kodigoak, bertako... Aitu nintzen, bertso eskolan. Igual, lauilla betez edo. Bai, Ja... Hori igual pixkat estetik erkatu, Ez non balio. Ez que zu ez dut pegatzen... Gauean bai, Bai, gauean. Ez da bate, keba. Zuri guai izatea. Gauean bertsoak ikota duzu. Sagardotegi batea junda jendea bertxotan hasten bada alden gingoet, oza, lehenengo aldeiten bai. Ba? Ez dakit, ez. Ez, bai, ospaiten dut. Ja, zuri ez dut pegatzen guai izatea, Ala, bestia. Ze? Zoi piropo, Bai. Gaur egun bai? Ez, asuntoa zan ez nekila doinu batekin hasi, eta txok beti beste doinu baten amaitzen ditu, oso belarri txarra pasada bat. Zortziko txikiaren astu, biderdin. Esan du? Zortziko zer? A ber, hori zer da? Nik, benetan. Zan da dantza bat, Zortziko txikia, hori. Harry Potterrek harrapo barduna, arrazkainean. Zortziko txiki bat. Egia esango dut, gehiago erakartzen nago. Multiaberats batek idatzita, multiaberats fascista batek idatzitako liburuek gehiago erakartzen daute, bertso mundu baino. Bai, seguro ere bai. Hori zer gertatzen da hor. Nire guztien xat, bertso mundua. Baina, guaiismoan hori, abez jaskeran, batzutan igarrik jenda. Ja, sektore baten peña oso igual jazten danean, hor ratzen roioa dau. Osa, hor ratzen presiño bat, aldeko presiño bat dau. Ez, tozu uste? Bertsuan igarrin jala dauela estetikoki bertsolari izateko presio hori. Galdua dakat. Bueno, igual joa pila bat... Baina hori rozen testu inguru sozialetan, ez? Imaginatzen dut hori baina egiten bertsotan igarri... Adibidez, gu berandu dugu abitu zela hau zen, oza, gutxi gora bera, ni hona etortzen ez pentsatzen, kamiseta hau, ze berandu egin... Ja, pegatzen duen, ez? Bai. Gero publikoki. Publikoki, imaginatu, 1000 pertsona zen badaude hemen, atzean. Hori, 1000 bat. Hola jungo zinak ez du bertso saio batea, hola jantzita. Usta gehitxe, igual. Seguro, denok aldatuko genuke zen. Igual hasi. Bertso saio batera. Bertso saio batea kantatzea zen nahi dut, Esan nahi dut, zenbat pertsona joten da finalea, hor egun, nola? Ikustea? Bai, gutxi gorera. Bueno, imaginatu hor, zozer egin behar duzulan, ez da, bertxotan eritu ez. Kendu bertxolaritzaren aldagaia, eta agertu hor. Pentsatuko zenun. Por supuesto, baiet. Argia sarietara juteko. Ni elegante fanintzen ustut. Elegante, bai. Bueno, zure txaleko horrekin, ez? Hori. Bai. Zure patxaleko harekin. Alegia. Edertasuna norbera eroso eta teorian ez dakit nola zen. Talka sortuko ez duen zerbait. Pues pentsatzen dugula. Bai, por supuesto. Orduan zentzu pizkat badu. Hombre. Ez? Itxuran... Bai, homogeneizazioa. Badoka zentzua. Bai, eske abertzalean, bueltan, hor ja jaskera jakin bazegon. Incluso mozorrotu alzinan. Lagun banekan, beste bate...
Hilda da ona. Giputzi ditzen ziotena Barakaldokoa. Behin giputziz mozorrotu zelako. Eta jazta betirako. Claro, betiko. Baina, zen giputziz mozorrotu alzinan. Eskeria bertzarako, mitiko. Garai hartako ez dakizin zan. Baina, bai. Edo horregatik hasieran punkismoan etzegoen uniformerik, zan pixka bat oso edo zer gauza, eta gaur egun ja da gauza homogeno bat. Nire espiabe adibide potentia da zentzu honetan. Zure? Nire espia. Eta ara informazioa zure izpien ingurua, Ez asko ez, baina... Nire espia baino heldu edo... Hiru gaztiagoa. Medikoa eta lanien hasierenetik moldatu behar izan dugu pixkat bere jazkea. Zuek kokatzeko, dakon kamiseta presiatuena da, kamiseta nun jartzen dauen, beranoski, eneroski. Ona. Ja, eta hospitaletara horaz fatearen, ez? Hospitaletara hola zaiaztu dira fate. Ja. A ber, hanka moztoko diana, beitu hor dator beranoskiz. Adibidez, PKK-ko kuadruak eta... PKK, barkatu. Hostia, barkatu. Etxegin notu. PKK-ko kuadruak herriakin erlazionatzeko orduan oso kondutan da, erropak eta estetikia eta oso kondutan, eta beti saiatzen dira herritik aliketa gertuen... Ja, egote nola? Kaki... Estetikoki. Baina hori ez dakit, kaki hori herriaren jantzia edo bereien jantzia? Ez dakit lurraren kolorea eta... Guardia Zibilena. Eta armada gehienena, eh? Bai. Zuen ustez, Guardia Zibila propia uina berde kakeixaz? Berde botella, ez da? Hasieran ez iran, horrela. Ja, gisa da. Hau da jota pikoleto. Pikolo buenorroz. Ez, beretan kolore txulua da. Bere garaixan ne kolore favoritua. Kaki ez, berde botella. Diferentia, ez, igual. Bueno. Berde bote. Oso ondo, gaztiak. Agur. Ez. Bueno, hostia. Bai. Zuen ustez, euskal folklorea... Meloia ere ebil. Folklorea zer, bota, euskal folklorea, leheno... Euskal folklorea eta musika moderna ustartzea agortuta daudia? Hori dau oso agortuta. A ber, hau dator jar gaitezen testu inguruan, esan bezala txostenak dena aguantatzen du. Aukeratzen ginenean, saionen amaieran ze kanta jarri, aukeratu dugu momentu batez, aguantatu du, 21 segundu pantailan, duplak, Pantxoat apellorekin. Duplak eta Pantxoat apello? Claro. Hau hori zan ora? Herri urratxerako egin duen kanta. Entzun dut. Zan dezagun ez duela bereziki arrakasta izan. Eta ondorioz, berandoin. Alternatiba... Ez, porque bendik falta eskiu 5 minutos. Bai. Oso radiofonikoa geratu zaizu. Mierda. Es que... A ver, gauza bat, es que ni... Zeixo... Es que... Baina ondo geratzen zan, eh? Es que ne ustez guk daku betzeko amaieratan. Ez dakigu. Berandu egi bezala. Zuk uste zu zenbat aiauko dira la amaierara, hau entzutera. Eta gaiak iritsi dian, que se joda. Agur txar bat. Eldutenak ez du nahi, amaitzea. Baina, behitu, literaturan, hasiera eta amaiera oso importantea. Eta zatik ez podcastintzen. Osa... Zertan, barkatu? Podcastintzen. Baina, podcastintza honetan, gainontzekoetan, ondo agurtuko dute audientzia. Bai, batzu dira, bai. Gidoia duen jendea, da... Ona. Baina nola zean beste hauek, alabediko bi hauek. Hori dia gure irakasle. Okerrago. Bai. Nire irakasle, eta... Oiek agurtze zuten, entzulek agurtze zituzten insultatzen. Osea, entzulen kontrakoak esaten askotan. Bi ordu terdiko ratxaio errezinak egiten zituzten. Oso onak, eta oso txarrak, eldi berean. Nik, ingo nuke apostua... Kau en dios, oiek ere hildira, Hostia, puta. Metaforiko. Joder. Amaiera epikoen alde. Epikuloen alde? Amaiera epikoen alde. Amaiera tak, suspense amaierak. Abruptoak, violentoak, bapatekoak. Behi hori zan. Madeke, ez que bigarren fail, abere irugarrenean. Azteko, markatu da zuen, baina izarre bota du bere meloi bat folklorea eta musika modernoa. Maier dira... Nik uste musika modernoa dagoela gortuta ja. Beste zerbait asmatu. Horein ja bukatu dugula. Bai, jazta. Duplako bideo hori azinez ikusten,
Bai. Euskal dantzariak dantzan, eta bitartean musika modernoa, eta ja esan dut, Ja. Vale, ya está. Ya está, eman du. Ondo, onda. Zukututa, ja, lista onda. Hori, ondo pasadeu. Hor etorri zen, Chill Mafia roi horrekin, beste guztia kopiatu egin zioten. Vale, ondo. 5 urte pasatu dira, oso ondo. Ya está. Era zai hartu bizitza, ez duz esan egin. Jun herri urratxera, baina ez egin kanta hori. Ez que horren ostean, zer dator? Osea, modernoa, gero postmodernoa, gero ja zer dator. Aurre modernoa. Osea, laboa bat... Laboa máximo modernoa. Aurre modernoa da 13. mendera joatia. Ja, en plan hauek esela dia, Maurizia eta Leon edo hola. Ba, egitu zein den aurre modernoa? Maurizio eta Leon? Bai, honek Bizkaiko... Panderjole. Leon zan bestia, ez bai. Hombre, hori ez dakit, zati noiz etorri izan ona trikitixo, italiatik. Modernitatean etorri izan, kontuz. Kontu. Ne ustez musika ez modernoa, iten duen talde bat, eta erreferentea Euskal Herrian, da Ibilbedi. Hostia, lehen entzun ditugu. Lehen entzun ditugu. Segundo hiek, Ibilbedi zia. Lehen entzun ditugu eta zematen zuen. 13. mendeko, nola, elizkizun bateko. Lehen entzun dugu, izan gaitezen objektiboak. Ibilbedi, eta bestean izan, Armosu. Zestoako beste hau. Bueno, azken kolaborazio bat, hori da jarri duguna. Eta joan gara, 10 segunduro, aurrerak, a ber, noiz etortzen zen subidoia, eta claro, ez da torri, jarraitu dute hor, Elisa baten barruan. Ez que, baina musika tradizionalako hori dako, ez da azten dela ostak eta gero pum, eta gero da, mantrak eta horako gauzak. Hori da. Eta horregatik ez aigu gustatu, eta ez dugu jarri. Baina... Alternatiba izan da bestea. Bueno, herri urratx. Eta hirugarrena, zan, ja... A ber, ni teoren kontsumitzaia bezala, ni zanaiz teoren kontsumitzaia amorratua, ez? Teo de poteo. Beste adimano kanean. Bai, Harry Potter eta Teo. Harry Potteren aurretik, Teo. Teo baserrian, Teo eta gorputza atalak. Bai. Ikastolan ikasiko jokoa, didaktikoa, ezitzailea, bikaina nazionala eta mundiala, gorputzatalak, ondo ikasteko, alaba semekin egizazu joko, Teo eta gorputzatalak. Amatxoko peta aukitzen du, eta Teo dio burua, amatxoka aukitzen du, eta Teo dio España, Teo dio España, Teo dio España, Teo dio... Teo eta gorputzatalak, ikastolan ikasiko jokoa, didaktikoa, ezitzailea, bikaina nazionala eta mundiala, gorputzatalak, ondo ikasteko, alaba semekin egizazu joko, Teo eta gorputzatalak. Amatxoko peta aukitzen du,